Berdin. Listo. Beno, baina epun kontako izugu. Lagunak. Ben bazen, Larraitz zeneko neska bat. Larraitzek hige marroia, begi berdeak eta ahots eztea zituen. Bera mona jaio baino urte asko eta asko lehenago, gerra izugarria egon. Bi izaki beldurgarri herrira jaitsi ziren eta jendea beldurtu zuten. Baina Larraitzen arrazoek menperat egin zituzten, bi monstru izugarri haiek. 25 urte zen, Kezketzatik herrira jaisten ziren, eta egun hori oso triste izaten zen. Herriko gizonak ama prestatu zituzten, eta emakumeak beraien aurrekin etxean gordetzen ziren. Larraitzek ez zekien zeitzen egun hortan hain urduri egoteko arrazoia, misterio etxika gordetzen behar zen familia. Aizu, barkatu, baina zergatik zaudete hain triste beldurturik. Aizu neskato, ez aldakizu gaur Basalkonde eta Basaldra jaitsi behar direla hona herrira. Eta zer, gaiztuak aldira da. Gaiztoak, oso gaiztoak. Larraitz belterdi eman eta etxera biatu zen. Etxea ilun zegoen. Ama eta ez da, isiri zuen sukaldean, negarrez. Larraitz ez gertatuko ez bali bezalaxe, ana azaldu zen esplikazioak eman aigean. Etxeko balkoira gerturatu, crash, lehioa eriki zuen. Eta herriko plaza, utxutxik zegoela ikusi zuen. Aurrean, urrutian, errekarte kalean, bi monstru ikusi zituen. Eskailera, zalaparta batean eta binaka jetxi. Eta utxutxik zegoen plaza pasan, eta inurri